2014 urtean joan nintzen lehen aldiz Palestinara, Komite Internazionalistetako Brigadetan. Da geroztik, ba, ibili naiz brigadetan, brigadak koordinatzen Palestinara, ba, ia urtero joan naiz Palestinara. Eta, bueno, urte hauetan, ba, 2004 gaur arte, ba, aukera izan dut ikusteko, ba, bilakaera okupazioarena, ez nola, ba, lehen aldiz joan nintzenean, ba, apenas hasi berria ziren harresiaren obrak, ez, ba, Zizjordania eta Israel banatzen dituen Portlandesko harresia, ba, hasi berria zen, gaur egun, ba, ia bukatuta dago, eta, ba, azpiegitura horrek banatzen ditu, batetik Palestinako aginte nazionalaren eremuak eta Israelgo eremuak, baina nazio batuen erakundeak onartzen dituen mugak errespetatu gabe edo, ez? Nolabait horrek suposatu du, batetik palestinarrak getotan isolatzea, eta bestetik, ba, kolonia ilegalek okupatutako lurrak de facto bere ganatzea, ez? Hori, ba, izan da, urtez urteko bilakaera, ba, horrek eragina izan du palestinarren, Zizjordanian bizi diren palestinarren eguneroko bizimoduan, ba, gero eta herriak gero eta isolatuago daudelako, horrek eragina dauka, ba, ekonomian, eragina dauka jendearen mugikortasunean, eta bueno, ba, bidai hauetan, urtez urteko bidai hauetan, ba, aukera izan dut bilakaera hori, bilakaera lazgarri hori ikusteko.